hemen taularatuko duguna da nolabaite kalean bizidan giroa, baina beste momentu batera eramana. Hau da, zuek esan bezala, aurrekoaren aurrekoa da, edukiak kaletik jaso ditugu, baina kalean sortzen den girotik beste giro batetara eraman dugu eta beste forma batetara. Inotetako musika aipatzen dugunean txarangak etortzen zaizkigu burura, kaleko giro hori, orkestrarekin, biolinarekin eta abarrekin nola entzuten da? Oso diferentea da, baina nik uste gauzi garrantzitsuna da bertan dauden ditugun doinu horiek daukaten xarmat, magia eta inkluso esango nuke daukaten berezko kalidadia ez. Eta hori berezkotasun hori daukatenez, moldatu ezkeo, kasu honetan bezala orkestraren hizkuntzari, nik uste jantzi polito bat suertatzen zaiela eta oso erakargarria da. 30 lagunetik gora, musikari eta inauteri zaleen tartean, eta laguntzaileak ere bai, eta nik uste oso erakargarria da. Zaila izan da hau guztiak guztartzea denak batera ateratzea? Zaila, proiektu guztiak dira zailak, eta gaina muga badiranean, baliabide mugak eta muga ekonomikoak zailtasunak areagotu egiten dira, ez? Azkenean, hau da, esaten bezala premier da, hau ez da, emanaldi bakarra, okazio bakarra, eta bertan antzokian lan egiteko kasi okazio bakarrarekin, ez? Honek zailtzen du, baina egia esan ontara ohituta gaude eta nik uste gaindituko ditugula zailtasun horiek. Eta oso diferentzia da. Jendiai musika gustatzen zaigune oso derra da, ez da konparatzean txaranga bezala. Guk hemen zengo duen, musika batzuk, arlo batzuk badiera, habanera pakitan esateana. Eta horrengo dugu numero bat, guk saldunitakuk. Baina la bi urte atera ginen bezala, eta ez dakit nola aterakoa da, baina nik ez dut segulanin barrun. Eta gaur esan digulago aurrena esan unez, ez, baina mesere bezala, eta, gainean nik uste, 83 urteetan nikoa, eta nik uste oso gutxi gatzaitela, eta hola. Eta ingo dugu, behan abesti batzutan, tipokeri batzuk ingo ditugu. Eta nik uste oso politia izango dela.